Eskuen bidez, osasun arretarekin erlazionatutako mikroorganismo patogeno asko transmititzen dira. Esku garbiketa prozedura erraza da eta ez du esfortzu handirik eskatzen eta honen bidez, ospitaletan ematen diren infekzio nosokomial asko saihestu daitezke. Esku garbiketaren bidez, zikinkeria, materia organikoa eta eskuetako flora transitorioa garbitzen ditugu. Bost momentu daude eskua garbitzeko. Pazientearekin kontaktuan egon aurretik, edozein teknika aseptiko egiteko, jariakinekin kontaktuan egon ondoren, pazientearekin kontaktuan egon ondoren, eta pazientearen inguruarekin kontaktuan egon ondoren. Esku garbiketa egiteko behar den materiala da batetik iturria, ura, eta bestetik pH neutrodun zahoria edo soluzio hidroalkolikoa. Eta mikroorganismoa gorde dezaken edozein tresna kenduko dugu. Gero, maukak bilduko ditugu ukondoren gainetik garbiketa eraginkorra izateko. Beti konketatik pizka bat urrunduko gara, arropa eta eskutsatzeko, eta garbiketa dugu gure pelarekin eta goiari zutriztinoa. Hasi aurretik beti ziurtatu behar gara papera eskura daukagula. Esku garbiketa bost pauso osatzen dute, eta 15-30 segundo bitartean irauten du prozesu osoak. Hasteko iturria irekiko dugu, gero prozesu guztiak zehar ezin izango dugulako berriro ikutu. Hori hartuko dugu eta lehenengo pausoarekin hasiko gara. Lehenengo pausoa, eskuak guzti eta bi eskuak bat bestearen kontra igurti. Atamarren artean eta bi eskuak aurra. Bigarren pausoan, eskua horretekin beste eskuaren gainaldea igurtiko dugu eta baita atamarrak ere. Hirugarren pausoan, atamar punta beste eskuarekin igurtiko ditugu, ataskaletako zikinkeria kendu ahal izateko. Laugarren pausoa, ukabilak igurtiko ditugu, kanpotik zikinkeria ondo kenduz. Eta azkenengo pausoa, atamar lodia, igurtiko ditugu, bai atazkalak, bai atamar lodia. Azkenik, zaboiak enduko dugu. Eta iturria ikutu gabe, papera hartuko dugu. Iturria itxi, eta eskuak lehortuko ditugu. Hau erakustaldi bat izan da eta normalean baino luzeagoa izan da, baina kontuz ez txautu gula. Horain ez azaldu duan garbiketa, zagoi neutrarekin egiten den garbiketa da, eta orain soluzio hidroalkoholikoarekin egiten dena azalduko dut. 3-5 litro soluzio hartzen ditugu, eta garbiketa honetan erabiltzen diren pausoak aurrekoen berdina dira. Hau da bat, bi, hiru, lau, eta bost. Garbiketa hau bost hamarraldiz egin eta gero, beharrezkoa da sabiarekin egiten dugun garbiketa egitea. Izan ere, garbiketa hau ez da eraginkorra, zikinkeria arrastoa baldin baditugu eskuetan.